Kaixo, hau da gure proiektua eta inber genuna zen garaje bat 2 kilo aguantatzen zituna eta Bartzelonan inber genula maketa. Eta materiala derrigorrez izan bertzun? Gure materiala derrigorrez izan bertzun kartoia eta kola, hemen ikusten bezala pixkan. Kamara ikusten dugu. Eta erabili genuen kola, eta gero hemen hasieran ingenuen hemengo 3 pieza kolain eta kolamen. Gero madalenek esan zigun, oizaia zela. Eta ingenuen dena batian eta dena doblatu. Pero kolamen jarri, kola fortzatzeko. Eta material gehiore bai erabil genuen pila hau hemen ikusten dena. Eta soka hauek, kable hauek, motor bat eta soka. Zuloa zertako dauku? Hasieran rampa bat jarri behar nion, betzigun denboran, eta ez genuen jarri. Eta gu genuen berez beste motor bat. Eta nola izorratzen zen, hau jarri behar nion. Hau jarrugu eta guain probatzeko haber funtzionatzen. Gusta? Seguro? Pero arazoa motorrarekin edo? Dena motorra jartzea etzen beharrezkoa, Ez. Nion originalago eta hola iruditu zigun. Eta azkenean jarri genuen. Eta, ze pasatzaio? A ber, motoreari. Oraintxe egiten zuen, ba? Oraintxe funtzionatzen zuen motoreak?